Santuaren izenean, jaun zuekin, sentiok, aitortza humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, jainko guztizan suma eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan, zangoikoari, eta tapean beharreko izari, baina nira bezaitu gorako, gora duzu, bereikatu duzu, gore espetzuri, hauspetzagun eskerra zuri. Jainko jauna, zeruko erregetos, aita duzune, zuten zendezu gorregoa, erruki jauna, zuten zendezu gorregoa, Benito abate santua maisu biragarri egitzen duen zure sarbiltzari izaten ikasi nahi dutenentzat. Egizu, zu gauza guztiak egin maiteago izanik, dio zabalez ibili gaitezela zure egin duen bideetan. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta egiz baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esaera zaharra liburuki, enesene, nire hitzak onartzen badituzu, eta nire egindoak zuregan ordetzen, jakindu bila entzuten nahi ez, eta zuhurtasunari, adi nahi ez adimenari, dei egiten badiozu, eta zuhurtasunari oiu, zilarra bezala bilatzen baduzu, eta lupeko dirutza bezala maitatzen, orduan iritsiko duzu jaunaren beldurra, eta jaunaren ezagera aurkituko. Jaunak ematen baitu jakinduria, eta harena hautik dira zuhurtasuna eta adimena. Laguntza dauka zintzuentzat, babes da zuzen dabiltzenentzat. Zuzena bidea zaintzen du, eta santuen bidea ordetzen ditu. Orduan ikasiko duzu zer den zuzen bidea, zintzuaren jatortasuna zer den bidez duzuzena. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Jauna
Eta aurrea jarrita horrela esan zion Jesusi, jauna, ez altzentzu bat ere askola, nire aizpak niganean bakarrik ustea, esan duzu niri laguntzeko. Eta jaunak erantzun, Marta, Marta, ez dut arabe zabitzazu gauza askorekin, eta bakarra izan beharrezkoa. Mariak alderdirik onena horretu du, eta ez zaio kenduko. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak San Benito ospatzen du. 5., 6. mendeko santu bat. Eragin izugarria izan zuena, batez ere benediktarrak eta berak fundatu zituelako. Bizitza monastikoa batez ere mendebaldean, esaten ezake, bizitza monastikoa jaio zela ekialdean, Egiptoko basamortuetan, eta hor hasi ziren aurreneko eremitak, aurreneko monjeak, baino gero mendebaldean San Benito izan zen. Eta berak egindako erregela, berak egindako araudia gaur egungoan ere erabiltzen da. Bizitza monastikoa eta benediktarrak eta hori denak beraren agindako. Eta trapensiak eta horako esan ezake famili kondizionarra heldu da San Benitoren inspirazioetik. Horregatik, seguru asko, eta Europaren historian izan duen eragingatik, Aita Santuk erabaki zuen Europako zaindari bezala izendatzea. Ez da bakarra San Benito, daude 5 okerrezpanago. Aldetik San Cirilo eta San Metodio, San Benito, Santa Catalina, de los Suezkiako ere Santa Vigila daude, eta Santa Edith Stein, Santa Teresa Benedicta de la Cruz, naziek hildakoa. Eta horregatik, Benito izan duzuen eragindarengatik aukeratu zuten, esan genezake, Europako zaindari bezala, como los copatrones de Europa, San Benito. En concreto él, como decía, fue el fundador de la vida monástica occidental, por decir así. La abadía que fundó, la abadía de Monte Cassino, que está al sur de Roma, yendo de Roma hacia Nápoles, está allá, y en esa abadía que sigue subsistiendo hoy en día, desde el siglo VI, es una fuente importantísima de lo que fue la vida monástica. Y en la formación de Europa, aquellos monjes que tenían aquella regla, tenían sobre todo como varios puntos fundamentales, o lemas fundamentales, ora et labora, reza y trabaja. Digamos que ha habido interpretaciones en algunos momentos, en algunas ramas más de trabajo manual, en otras más en intelectual, pero han dedicado muchísimo tiempo de oración, de silencio, de estudio, de trabajo, y eso ha hecho o ha contribuido enormemente a la cultura de nuestro continente. Otra de las normas fundamentales que tenían era la stabilitas loci, la estabilidad en el lugar, estar en un monasterio y quedarse ahí hasta el final, etc. Y en concreto, aquellos monjes benedictinos, amanuenses, es decir, en la época en la que no había imprenta, no digamos ya internet o ordenadores, o no había ni siquiera imprenta, aquellos monjes amanuenses, horas, días de trabajo, copiaron uno a uno todos aquellos clásicos de la literatura griega, de la literatura latina, y gracias a ellos se conservan, vamos a decir, lo que escribieron tantos filósofos, tantos juristas, tiene una importancia grandísima, una contribución enorme. Evidentemente, su fin primordial no era ese, su fin primordial era entregar la vida a Dios, vivir en oración, vivir en contemplación, ayudar también a otras personas a seguir a Jesús. Siempre los monasterios benedictinos son lugares de espiritualidad, donde va mucha gente a rezar, mucha gente a pasar a hacer un retiro, a tomar decisiones, a pedir consejo. Nosotros, por ejemplo,
cultural, ha sido una aportación cultural impresionante, ya prescindiendo de la vida de fe, de la espiritualidad, solamente desde un punto de vista histórico, desde un punto de vista cultural, ha sido enorme la contribución que ha hecho y siguen haciendo en tantos lugares los benedictinos. Hoy pedimos a San Benito por nuestro continente, por Europa, para que se mantenga fiel al mensaje de Jesús, a la luz del Evangelio. Pedimos por todas las personas que buscan a Dios para que puedan encontrarlo, puedan vivir esa vida espiritual. Pedimos también por todos aquellos benedictinos que hoy en día, y para que haya jóvenes que sientan esa llamada y siga adelante esta hermosa vocación y esta aportación tan grande a la Iglesia y a la sociedad. Eta egin ditzaurrek gure eskaia. Eskatuko dugu gaurkoan, beneditar guztien alde, jaunak eman dezaiela indarra, bialdu dezaizkiela okazioak eskar dezakegu jaunari. Gure itakoak ere gogoan hartuko ditugu horko mezasatuak bereziki Enrique Arregi eta Mikaela Legarra jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskar dezakegu jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten bizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunari. Amen. Argia eta irakaspena haren itzaz, baita laguntza ere haren otuitzaz. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederena, santua santu, santua zera, kantoiko gure kantorena, zeru kalura oresten duen.
egizkizkoa da, horietako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoalan, ogia du eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza data zuretzat emango dena. Afalua berrin kaizak, nik berriz eta eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta eran guztiok hortatik, hau nire ogolaren kaizak eta itun berri eta betikoaren ogola zuretzat eta askoretzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizune hau nire horrek gari. Hau da sinismenaren misterioa. Direla guztiera da jauna, zugarizkoia bere ondugu horregiona. Horregatik jauna, zure semean neriotza eta piztuera gogoratuz, biziak horria eta salbamenaren kaniza eskaintzen biztizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apanik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gentzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldenik dagoen zure eliza, eramazuk maitasun osoa, Leon gure eta Santuarekin, Florentzio gure hartzailekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan gure sendeak eta hildako guztiak. Arnitzazu zure horpegiaren argitan berezikin, Enrique eta Mikaela. Errukizak iztrikoaren guk guztiok, betiko bizitzen itxi dezagun jangoikoaren Ama Maria Doarsuarekin, San Jose Berezinararekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure agiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztidun hori Espiritu Santuarekin batean, osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, haien erratuz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerutaziona, santu izaneri zure izena, etorreri zure regno, egineri zure naia zegoen bezala gure ere, emaitu gaur egunetako bidea, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diogu dizkio, eta ezatu egiten batean erotzen, baina ezatu gaitzetik. atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiduzu bakea gure egunotan. Zure errukiaren eskerkatik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zailo dela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostolurei bakea guztien dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren siritxmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bizera, eman zure elizaren bakea, eman batasuna, errege bizikoa izera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea, bete izuekin. Eta zurekin Eman zure bakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa, munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Por
egin dezagun otoituz. Sakramentu honetan egiteko biziaren agibia durik. Aparik otoitz egiten duzu jauna. Benito, abate santuaren erakutsi jarraituz, zu zintzo zerbitzua zaitzadura, eta gure senideak maitasun beroa maita ditzadura. Maitasun beroz maita ditzadura. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Bereka zaitzatela gaineko guztiadunak, aita eta semeak, eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak.